Bilbora iritsi zen 97an. Bilbotarrak asko maite dute Pupi, esan aldugu hiriko ikur bihurtu dela. Asmoa zen behin-behineko erakusketa batean egotea, baina azkenean betirako geratu zen. Gutxi gora bera 12 metro, eta 16 tona pisua dauka. Lorategi vertikala modukoa da bai. Udaberrian eta udazkenean egiten dira aldaketak, bakosta handia da egia esateko. Gutxi gora bera 100.000 euro urtero, bai. Gaude barruan eta hau da altzairuzko egitura, hemen ez dago lorerik, baina odipilo, manometroak, filtroak eta bar. 5.000 kilometro odi, beraz nahiko luze, nahiko sistema konplexua, eta hemendik sartzen dira oingarriak eta mantenugaiak. Kanpoko argiztatze sistema ere da berria, gauez 10etan pizten dira eta gero goizez itzaltzen dira. Programatuta dago erloju batekin.